edo babestu zuten behintzat. Eta behin San Ferminetan, antzeko zerbait. Justu, 1998 eztabaidatzen ari zen konstituzioa. Konstituzioa onartu zen abenduan, eta hemen gertakariak uztailean gertatu ziren. Eta orduan, justu momentu horietan, eztabaidatzen zena zen, eta Nafarroarekin zer gertatuko da? Nola kokatuko dugu Nafarroa hor konstituzioan? Urte horretan bertan, 1978, Aberri-egunean, Bilbon, PSE, Nafarrokoa horretan sartua, el Partido Socialista de Euskadi, PSE, PC, eta alderdi nazionalista eta abertzale guziak, eta ezkerreko alderdi guziak, hartu ziren pankarta berean, Bilbon, autodeterminazioaren alde, eta hortik 8-10 hilabete pasata, agertu zen konstituzioa, erabat kontrako mezua zabaltzen. Eta orduan, San Ferminetako gotzen da justu erdian. Eta beharrezkoa izan zen, nik uste dute, kolpe gogor bat ematea hemen, esateko, esto no se toca, neurri batean. Gero, hemen, polizi bat etorri zela, mendeku asmokin gauzak egiteko, bla, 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 nahi duzuna. Baina, kasualitatez, Gasteizen, Ministro de Relaciones Sindicales zena, Martín Villa, demokrazia alegatu baino lehen, 1976an, demokrazia alegatu zen hurrengo urtean. Ministroa izan zena, hemen Iruñan demokrazia hori lortu ondoren, barne ministroa zen. Orduan, lotura hori oso adierazgarria da. Ministro bera, erantzunkizun nagusiak Gasteizen eta erantzunkizun nagusiak hemen Iruñan. Orduan, horrekin ezin da gauzak esan, zuriak eta beltzak. Gauza batzuk nahasiak, botereak bultzatutako kontuak eta eskubiko moturrekoek bultzatutakoak. Gauza batzuk, olako gauzak nahasiak. Baina operazio orokorra, azken finean hori zen. Transizioan, erreforman sartzen ezena, moztu.